Kaixo artistak, zelan zoazte letrekin. Poliki-poliki, gero eta hobeto ulertzen, baietz. Beno, gaur, kaizkiarekin ibiliko gara. Zagutzen duzue kaizkia? Euskaraz, ikaragarri garrantzitsua da. Eta horrekin batera, gogoratu kaizkiek bi leku okupatzen dutela. Normalean, beste letra batzuk idazten ditugunean, lauki bat okupatzen dute, ezta? Baina bi kaizki hauek bai txikitsua eta baita handia ere, hau da, bai ka txikia eta baita ka larria ere, biek bi lauki okupatzen dute, begiratu. Ikusten, adibidez I, U, O, A edo E, batean sartzen dira, ezta? Baina ka begiratu, bat eta bi. Bat eta bi, eta handia ere bai, bat eta bi, bat eta bi. Beraz, nola idazten da ka? Bada gora, bera, gora eskumara diagonalean da, bera eskumara diagonalean, eta azkenengo bustana. Eta handia, bera, gora eskumara diagonalean, eta bera eskumara diagonalean. Eta ze adibide ditugu gogoratzeko. Hemen batez ere, katea. Badakizu zer den katea, ezta? Baina ez dut jarraituko. Agian animatuko zara zu lehenengo eta behin irakurtzera. Itxarongo dut. Prest zaude? Silabak dira. Ki, ku, ko, ka eta ke. Eta beste hitzak dira. Kaioa, itsasoan dabiltzan txoriak, eta horrela egiten dutena. Bai, kaioak. Gero, gure sudaderan, jertzean, alkondaran dauden maukak, bai? Gero, kamioia, ezta? Zalmak eramateko, bai, ibilgailu handia, kamioiak, gero jolasteko kometa, eta kaioak hemen eukitako mokoa, ezta? Txoriek eukitako mokoa. Honekin batera, beste zaldi batzuk irakurtzeko daude, itxarongo dut, pausatu nahi baduzu praktikatzeko. Eta orain, nire txanda, hemen ditugu. Eta hemen ditugu kuku, kuku. Hau da, katua miauka, katuak miauka. Kukua, kukuka, kukuak, kukuka. Praktikatuko duzu? Aurrera. Eta hemen bestarik eta batzuk. Baina hemen batez ere interesatzen zaidana da, zuk beste 3 hitz hauek ezagutzea. Irakurriko duzu lehenengo, itxarongo dut. Eta orain nire txanda, ezta? Bai, Karibeko irletan dauden kokoak, ezta? Frogatu duzu noizbait? Kokoa. Gero gozaltzeko ziurraski, bai, hartuko duzun kakaoa, irakurriko dituzun komikiak, kasu honetan ardi, baina beste kasu batzuetan beste batzuena, behiena adibidez, baina kasu honetan ardien esnea gordetzeko kaikua, eta kakaueteak, zein gozo dauden. Baina ez hau bakarrik, ze falta zaigu. Ipuina! Begiratu estrategia, nor daukagu hemen, nor da protagonista? Krokodilloa, oso ondo. Beno, isilduko naiz. Pausatu bideoa nahi baduzu eta irakurrizuk lehenengo. Eta orain, nire txanda. Kokolo eta txokolo, txokolate fabrika bateko langileak dira. Txokolatezko krokodilloak, txokolatezko kroketak, txokolatezko pikuak, ekiten dituztean.
Eta esaten dute txokolatezko krokodilloen isatzak kirriski karraska beraiek jaten dituztela. Beno, zelako abentura ipuin honetan. Praktikatuko duzu? Beste bat arte artistak